begirada kalean islatzen dut eta ziklorako egiten naizen lan hauek oinarri bezala abeslarien irudiak hartu ditut eta nire estiloan karteleriaren bi ajun kalera, kendu kaletik, geruzak kentzen ditu, konposizio bat egiten dut eta nire nahia da kalean hartu duten gauza bat kalera eramatea berriz, baino eraldatuta, artelan bihurtuta. Nire begirada jartzen dut kalen beste begiekin eta aldi beren beste begirada horiek biztanlegoarekin harreman sendo badauke eta erlazio hori da nik suertatu nahi dutena. Hori interesatzen zaitena da nik berez ekintza bukatu dutela, baina gero beste ekintza bat suertatzen da eta da biztanleriak edo herritarrak artelan horrekin dauken elkarrizketa hori. Hori asko interesatzen zait.